Betxuler, zelan zauzile beste diabete bat, hemen zuekaz, eta ze, posik ni. Oindala, astebete joan nintzen ni lagun baten etxera, bai, lagunik dekotez, enaz bakarrik bizi, enazko basulo baten bizi, bale? Eta bertan egon zan umetxuet. Eta umetxuri egon jolasten olako gauza gelatinoso bategaz, olan txiklea modukoa, eta galetu notxen, parkatu, ni umeak kasu bai, atxegin, parkatu, zer da hori? Eta esan osten main dut, slime. Eta gehitu eban, nik egin dut. Eta esan eban, orde nik bai alotein, ume batek egin albadeu, nik bai alotein, zelan ez dut egingo. Eta orduen, okurridu jata, gaur, zuontzat eitea slime. Internet egonaz ikusten pilo bat bideo zelan egiten dan, ze osagi berdirezen, eta danak dire desberdinek. Orduen, hemen ekarri dutxuetena da slime autoktonoa. Hemekoa, nirea, propioa. Bueno, ba horrelakoa naiz, sistemaren kontra. Orduen, lehenengo eta behin nik erabiliko dutezen osagaiak dire kola zurie, bai? Bueno, hemen pinten dau silikona, baina ez dut uste silikona da nik. Purpurina, hau, bueno, gure bat dozue, bai, gure bat dozue, ez, hau taskoa. Kolorantea, bai, eta detergente apurtxu bet. Ez dut esan neurririk, ez dakitelako ze neurri erabiliko duten. Erderaz esaten dan moduen, ahojo. Orduen, dana joango da, ahojo. A ber, holan esan da emoten dago ez da laurtengo, baina mesedez, eukin, konfiantza, nigan. Hasiko gara, slime egiten lehenengo eta behin, bueno, bol baten, hau badekzu zer dan, bol baten, botako dugu, kola, kolore bako guztie. Zenbat, ba ez dakit, ba botean dagoena. Kola bota eta gero botako dugu, kolorante baina apurtxo bat. Eta hasiko gara mugitzen. Nik uste dut, hau ez dala oso sakoa. Baina, bueno, toko txego purpurina asko bez. Ba hola, apurtxo, Argainarok esaten eban, olio txorrito bat, eta gero taten dutzen, olio botillak die, ba ez, banik, apurtxu bet bakarrik. Hau da, pausurik erabakigarriena. Bai, joango gara botaten. Jaboia, apurke. Eta ikusten baduzu, ez dala pasetan bapez, ba bota, ba, jaboi gehiago. Ikusten da moduen, ez da bondo. Egingo duguna izango da oin, ba jarraitu eskuegaz mugitzen. A ber, nik uste dut dago ez da hola horre. Baina, dago txagorde. Pizkatxo bat gehiago. Nik uste dut badabil hortetan. Badabil. Bueno. Nik uste dut ja, hola nitxiko dutela. Ondorioa. Ez, egin, inoiz bez, ane atxutegiri kasurik. Bueno, berez ez da urten slime baten moduen, baina zeu zer egin dugu. Zer egin dugu? Ba, ondin ez dakigu. Ze kontzeptu sortu dugu? Ba, ez dakigu. Baina zeu zer egin dugu. Lehenengoz kanalean ez dutela erronka gainditu. Ointxertan emoten dut, Nicole Kidmanen beldurrezko pelikula batetako infektago bat. Biharko bizirik banau eta espadoste mukosa honek gorputz guztia hartu, posik egongo naz. Bueno, Betxuler, solako eskuekaz agurtu beharko naz. Ez gehiago Betxuler datorren hilean, hemen barriro, musu asko... Bale, Betxuler, ez toztezu ezin iztuko, baina justo benetan ontxe egon zela dana garbitzen, eta ikutu dut, egin duten morzangoa, base morzango bat izen da, eta behitu, zelan dauen. Ez dakiz zelan indoten, benetan egon zela gauza garbituten, koiara garbituten, bola garbituten, ez dakidan ure sartu idakolako edo zer. Ointxe bertan apurtxo eta Alexander Fleming sentitzen naz, benetan ez dakitela. Lortu dut, nok beko konfiantza anengan, inok, baina bueno, lortu dut.